argitasun handi eta distiratsu bat agertu zitzaion, eta ikarratu egin zen, baina Jesusen jaiotza adierazten zuen izarra. Zela konturatu zenean laster lasaitu zen. Orduan, pozaren pozez saltoka eta saltoka herrira jaitsi zen, Jesusen jaiotzaren berri ematera eta herriko guztientzat zaku. Bete oparri eraman zuen, batzuentzat ikatza, etxea berotzeko, beste batzuentzat gaztainak eta turoiak jateko, eta haurentzat jostailu zoragarriak jolasteko.